Ni Jone Gartzia naiz, itzultzailea beste gauza batzuen artean, kazetaria ere eta, orain euskara irakasle. Eta heldu nintzen itzulpen gintzara, orain dela ez asko, apur bat olan bizitzaldaketa batetik, eta, pasaden, urte amaieran argitaratu nuen nire lehenengo itzulpen edo liburu itzulia, Errusiako gutunak, Katakrak argitaletxearekin, oso posi nago, eta orain autonomo bezalari naiz itzultzaile, hemen Bilbon. Ni Estizen Artola naiz, bilbotarra, 2024an argitaratu nuen nire lehenengo liburua, Gurpila izeneko eleberria, txalapartarekin, ni ere pospozik. Eta, txikitatik auki dut joera apur bat idazteko, nerabetan bertsotan eta egiteko ere bai, baina, liburu bat argitaratu eta idaztearena beti izan zen olan ametsua eta apur bat ezinezkoa niretzako, baina 2019an jarri nituen apur bat pilak, ordenatu nuen nire burua eta Txalapartako Garazia Arrula editorearen laguntzarekin lortu nuen ametsa betetzea eta oraintxe aurren irakurle txokoak dinamizatzen nabil, hemen auzoan bertan, eta apur bat hori zen. Nik uste dut liburu bat idazteko prozesua idazle bakoitzak modu batera edo beste batera erantzungo lukela, uste dut ez dagoela modu bat eta bakarra liburu bat idazteko. Askotan jende bat ideia konkretu batetik abiatzen da, beste batzuk irudi batekin, beste batzuk bizitako egoera batzuen harira, eta nire kasuan motxiladun aurren inguruko eleberri bat idatzi nuen, nik ere hori bizi izan nuelako 13 urte bete nituen erarte, eta apur bat idatzi nuen egoera horren berri emateko asmoarekin, eta orain gatazkaren harira bizitzen ari garen errelatoaren eraikuntzan ale hori jartzeko asmoz, eta ideia horretik abiatuta edo asmo hori betetzeko helburuarekin hasi nintzen idazten. Hasiera batean bildu nituen prentsaurreko batzuetarako, ekitaldi batzuetarako, nik aitari bidalitako gutun batzuk bildu nituen txapuza bat osatuta, eta hori izan zen Txalapartakoei bidali nien lehenengo proposamena, eta esan zidaten zerbait zeukala, baina noski lantzeko asko ere bai, baina aukera bat eman zidaten lan egiten jarraitzeko, eta egon nintzen urte batzuetan testu horiek batzuk deskartatzen, beste batzuk fintzen, berriak asmatzen eta liburuari egitura oso bat ematen, eta horrela heldu ginen 2024ko irailera, eta egia da prozesua iruditu zitzaidala pentsatzen nuena, baino aberasgarriagoa, baina aldi berean ere mantsoagoa. Pentsatzen nuen, nik idazten, behin liburuaren egitura zein izango zen erabaki nuenean, kostata iritsi nintzela puntu horretara, oso arin idatzi nuen liburua, egon nintzen astebetez edo etxean giltzapetuta, gutxi gora bera, eta hor nietzako izan zen ere botaka emozional moduko bat, eta orduan berehala atera zen liburuaren mamia, baina urtarrietik maiatzer arte edo egon ginen berrirakurtzen, zuzenketak egiten, moldatzen, atal batzuk kentzen, denari 11.000 buelta ematen, eta hori bai egin zitzaidan pentsatzen nuena, baino luzeagoa, ez? Heldu nintzelako apur bat derrebote idazleen mundura, eta inolako ezagutzarik eduki gabe ez prozesuaren inguruan, ez denboren inguruan, ez ezerrez. Eta ez dakit, horrela laburtuko nuke prozesua, eta bai azpimarratuko nuke niretzat izan zela ezinbestekoa jaso nuen laguntza batez ere Garaziren partetik, baina gero beste idazle batzuen partetik ere, uste dut azken urteetan lortu dela sare polit bat egitea, eta horra adibidez Usue Alberdi idazleak edo Leire Vargasek pila bat mezu bidali zizkidaten, azaltzen, begira editorearekin egin behar duzu, bidali emaila, eta nik, baina editoreari ordaindu behar diot, eta ez, mesedez, falta zitzaiguna. Apur bat horrela heldu nintzen mundu honetara, eta niretzako funtsezkoa izan zen, sare horren parte ere sentitzea, eta apur bat gidatu ninduen jendea topatzea bidean. Itzulpen prozesu ere, itzultzaileren eta gero itzuli beharreko testuaren arabera ere oso desberdina
dela esango nuke, nire kasuan adibidez jatorrizko testuaren idazleetariko inorra zegoen bizirik, eta ezin zaio galdetu beste egoera batzuetan idazleari galdetzeko aukera daukazu, edo jatorrizko argitaletxearekin, edo dana dalakoa. Beste alde batetik nire kasuan manituen beste hizkuntza batzuetara itzulitako, testu bera beste hizkuntza batzuetara bertsio bat baino gehiago, azkenan testu historikoak direlako, eta horrek asko baldintzatzen du jatorrizko hizkuntzatik edo sub-hizkuntza batetik itzultzen duzun ere asko baldintzatzen du, testu motak oso desberdina da. Eta, nola nahi ere, normalean edo, nik egin nuena, eta ustut, itzultzaile gehienek egiten dutena da, lehenengo testua ulertu, eta horretarako testuaren inguruan egon daiteken ekoizpen guztia arakatu, izan horren inguruko hausnarketak, edo beste itzulpen batzuk, edo idazleen kasuan, idazle berdinak beste hizkuntza batzuetan, beste lan batzuk itzuli dituztenak, eta horrelakoak nik eukin nuen, Leire Santamariaren Luis Bonaparteren Brumairiaren 18ak Marxen lan bat eman zuena euskarara, askoz gehiago bez ez dago itzulita euskaraz Marxen ekoizpenetik. Baina horrelako gauzak egiten dira, apur bat autorea ezagutu, obra ezagutu, eta inguruan egon daiteken guztia ezagutu, gero hori tonu eta zera berean eman alizateko zede hizkuntzan. Eta nik ere azpimarratuko nuke itzulpengintzaren munduan dagoen, ez dakit, elkarlanerako eta sarerako joera hori, ematen du, ez dakit, itzultzaileok garela etxean arratoia bezala edo sagutxoak bezala lanean ilunpetan ari garen zerak, eta batzutan hori da, eta badauka bere barkardadearen alde hori, baina etengabe gaude elkarrekin harremanetan, eta laguntzeko prest, eta niri hau lagun baten bitartez heldu zitzaidan itzulpen hau egiteko aukera, eta laguntza ere eduki dute alde guztietatik, eta hori oso polita da elkarlanean aritzea itzultzaileekin. Hanik orokorrean prozesua zelakoa den, ez daukat oso argi, lehen esan duan bezala iritsi berria naiz, orduan gehiago kontatuko dut niretik, eta nire esperientzia izan da super bitxia, Gurpilak italierara itzuli duelako Roberta Gozzi itzultzaileak, eta oraintxe argitaratuko da maiatzean, Kroketti argitaletxearekin, eta izan zen oso bitxia, batean jaso nuelako e-mail bat Robertarena esanez Gurpilak irakurri zuela, asko gustatu zitzaiola, eta itzulpena eginda, edo ia eginda zeukala, baina zalantza batzuk zituela eta nahiko lukela nirekin elkartu kezka edo zalantzaiek argitzeko eta testua gehiago fintzen hasteko. Eta horrela jaso nuen proposamena. Bera uste duela 40 urte inguru iritsi zela Euskal Herrira bizitzera, euskara ikasi zuen eta hainbat liburu ditu itzulita euskaratik italierara, eta berak azaldu zidanaren arabera hori izan zen ere muina edo, irakurri zuela, zerbait piztu ziola, iruditu zitzaiola polita eta nire baliogarria edo funtzionalezakela, eta bere kabuz itzultzen hasi zen, inolako, ez dakit, kontraturik edo argitaletxekin, inolako hitzarmenik edo zerrez lotuta eduki gabe, eta orduan esan zidan berak testua bukatuko zuela eta ahalegin egingo zuela argitaletxeren bat topatzeko, baina ezin zidala ezer ziurtatu, hortik aurrerako aia da, etzegolako bere esku. Eta hau izan zen aurreko gabonetan, eta 2005ko gabonetan elkartu ginen lehenengoz, eta egia esanik hilabeteak pasa eta apur bat astuta neukan gaia, eta batean jaso nuen berriro beste mezu bat berea, esanez argitaletxe bat topatu zutela, eta Garazik ere, Txalapartako Garazik audio bat bidali zidan berri hona emateko, eta apur bat horrela. Eta ordutik ibili gara pizkat aurrekoan bezala zuzenketa txiki batzuk egiten eta zalantza igual konkretuagoak adosten, eta argitzen barkatu, eta hori, ja liburua inprentan dago, eta maiatzaren, ez dut gogoratzen egun zehatza, baina 19an edo uste dut zela argitaratzekoa,
Eta orain gaude zain, ia gonbidatzen gaituzten Italiara joatera, eta bestela balotuko dugu guk aurkezpenen bat, hango ezagunen batekin, eta horixe, bai. Ba, uste dut bietatik egiten dela, ez? Bere garaian, idazle lagun batek ere esan zidan, liburua irakurri zuenean, Kataluniako argitaletxe bati proposatuko ziola, pentsatzen zuelakoan ere, oso ondo funtzionatu dezakela, gaiak, hizkerak ez, liburuak daukan, ume baten begiradatik kontatua dagoela, baina esan zidan, arazo handiak eukitze dituztela beti, oso itzultzaile gutxi daudelako, eta orduan eukitzen dutela ja katalogoa erdi finkatua, ez dakit idazle segurazki ospetsuagoekin, edo igual haientzat ja, etxekoak diren idazlekin, eta bidaliko ziela, baina hori, etzekiela posible izango zen, edo orain ez baina 5 urte barru bai, edo... Bai, nik badakit egiten dutela, itzultzaileek bai egiten dituzte proposamenak egiten dizkiete argitaletxeei, baina karo, eta egiten dute normalean lagin txiki bat itzuli ez liburu osoa, hori ez dakit idazleek ere egiten duten, liburu bat idatzi eta gero argitaletxearekin jarri harremanetan. Baina bai itzultzaileek interesatzen ikusten baldin badute argitaletxe jakin batean testu batek funtzionatu dezakeela, eta itzuli nahi badute, euren burua aurkezten dute edo proposatzen dute horretarako. Bai, idaztearena ere, antzeko abusuek azaldu zidan ere bere garaian, esan zidan, dago denetarik. Dago, argitaletxe batekin ja, hori harremana daukana beste liburu batzuk argitaratu dituena edo dena delakoa, eta igual proposamenak egin aldizkiotenak batak besteari. Gero dago jendea, ideiarekin ja hurbiltzen dena editoren gana, eta ia, pentsatze duten katalogan lekua daukal, ia, gero beste jende batek idazten duela liburua osorik, eta ja, zuzenketarako prest edo hori argitaratzeko prest ematen duela, eta apur bat dela idazlearen araberakoa. Edo idazlearen momentuaren araberakoa, ez dakite, baina apur bat denetarik. Bai, nik ezagutzen duana, literatura itzulpenean edo argitaletxeak eskatuta egiten da, edo zuzenean adostuta argitaletxearekin, edo bestela sariketaren batean sari bat irabazi duzulako edo olakoetan, baina bestela zaila. Itzulpengintzaren kasuan esango nuke bai lehiaketek nolabait sustatzen dutena, edo ematen dituztela baldintza egokiak itzultzaileentzat lanak itzultzeko, edo gero argitaletxekin norberak lortzen dituen baldintzak, baina era berean lehiaketen menpe egoteak behartzen du alde batetik pertsona lehiatzera eta horren zain egotera, eta horrek ez dizu uzten horretara bakarri dedikatzea, ezin duzu zure bizitza planifikatu, ez dakizu lortuko duzun edo ez, eta orduan ez dakit gazteontzako edo hasiberriontzako hor bidea nahiko zaila da itzulpengintzaren kasuan. Orduan gero egongo da jendea izen bat daukana, eta edukiko dituela beste bide batzuk, baina beste ez. Bai, nik esango nuke idazketaren kasuan ere antzekoa dela. Apur bat apuro ematen ditolan egoera orokorraren inguruan titularrak utatzeak, nahizelako bat ere aditua gaian, baina bai, nik uste dut prekarietatea dela idazleak ere, haien egoeraren ardatza prekarietatea dela, eta gainera uste dut oso jente gutxi bizi dela gaur egun euskaraz idazten duena, bakarrik literaturatik, eta horrela bizi diren horiek ere ez dut uste bizi direnik bakarrik idaztearen diru iturri horietatik, ez? Askotan irakurle txokoetara zoazenean ematen dizuten diruak ere ematen dizu koltxoi bat, edo aurkezpenak egiteak, edo hitzaldiak lotzeak. Gehiago, bestelako kontu batzuetan ibili barri izaten garela, noski literaturarekin eta gure lanarekin guztiz lotuta daudenak, baina askotan ere burua uste handia direnak, ze espaituzu lotzen hilabetean, ez dakizen bat irakurle txoko, ez dakizen bat aurkezpen, ez zara iristen diru kantitate X horretara, eta gero diru iturria oso murritza da liburuek ematen dutena, oso garestia da haien produkzioa, eta idazlek eramaten duguna edo irabazten duguna oso kantitate txikia da, orduan gu ere horri biltzen gara, diru laguntzen zain, lehiaketen zain, beken zain, gure artean lehiatzen ere bai, eta
adibide konkretu bat jartzeagatik Eusko Jaurlaritzak normalean ateratzen ditu kultura sustatzeko diru laguntza pak batzuk urtero. Orain arte uste dut otsaila martxoa inguruan argitaratzen zutela deialdia eta egoten dira hainbat kategoriatan, literaturan, musika, koreografian, hainbat arlotan. Eta aurtengo apirilean argitaratu dute eta ja asko, egon ginen otsaila eta martxoan gure artean elkarri idazten da, oraindik ez dute igo, noiz aterako da. Eta ja apur bat amore eman da pentsatzen igual dena delakoagatik aurten etzela egongo eta apirilean jaso dugunean, venga, jarriko ditugu pilak eta guazen lehiatzera gure artean ere, baina elkar lagunduz, ze hori ere lehen komentatu dugu, baina batak besteari bidali dugu deialdia, laginak eta audioak eta bidaltzen ari gara ere elkarri, baina horrela apur bat diru laguntza eskasoien esperoan.